Eta eskola denboratatik eta ze akordu dekozu? Euskera zitzen zenduen edo euskera? Euskera, euskera. Dana euskera. Totrini bai, dana euskera. Maizti hona, gino. Doña Gregoria. Euskaldun esan bera hori? Bai, ikiputxe dorkoa zen, Doña Gregoria. Uh-huh. Una maiztia, una. Bai. Eta non bizi zen bera? Bera bizi zen gerriken, de gerritik itote zen, ara. Eta Gerniketik zelan etorten zen, orduan? Kaboio txuen, nego izan guztut. Karroa, berdin izin bertan barne, eta berdin izan eguen, karro txue, da... No, karro txue, tapuneko ez da, da kaboioa. Da handik joate zen bat, handik etzetik joate zen bat, egunin egunin eren bile, bile joate zen. Da ekarte ban. Taxi moduko aukiten eban orduan, eh? Beran bile joaten zen egunero? Egunero.